Vale. Nik uste futbol arloan, lehenengo fasearen balorazioa oso ona izan behar dela, beti daude hobetzeko gauzak, baina emaitza aldetik eta lau selekzioekin, bai mutil zein neskekin lortu genuen 8 honen artean kokatzea, eta hori posteko modukoa da. Azkenean gure helburuetako bat hori da, eta lortu genuen alde horretatik, 8 honenen artean kokatzea eta garrantzitsua da. Gero egia da, lanean jarraitu dugula bigarren fase horri begira, eta zentzu askotan gauzak ez dira eman nahi izan dugun moduan, eta hortik ere ikasi behar dugu. Mutilekin bi selekzioak bigarren fase horretan egia da, sorteoa ez zela oso aldekoa izan eta ziurra asko gure aririoetatik aterako direla txapeldunak, baina baliogarri izan behar zaigu suertatu zitzaigun egoera azkenean hurrengo urtetara begira beste planteamendu mota batzuk egiteko. Izan ere, txapelketa hauetan konpetitzea oso importantea da, eta akatsik txikienak ere, azkenean gol bat aurka suposatze dizu, jokatzeko modu aldatzea, ez da erreza izaten, eta zentzu horretan lan egin behar dugu, eta konturatu gara, eta horren urtera begira, horretan gabiltza. Eta, alere, esati dizun bezala, 8 honenen artean kokatzea, nik uste, garrantzia eman behar zaiola eta baloratu behar dela hori ere bai. Neskekin, bi egoera desberdin bizi izan ditugu, alde batetik sub-17arekin alboraturik geratu gara, eta mutilekin gertatu zaigun bezala, arerioak ere oso importanteak izan dira, eta bai, jakin dugu zentzu askotan defenditzen, azken partidura aukerekin heldu ginen, lehenengo partiduan azkenengo minutuan sartu zigun Kataluniak gola, konpetitu egin dugu, baina pausutxu bat gehiago eman behar dugu, lortzeko ez 8 honen artean bakarrik egotea, baizik eta 4 honen artean egotea eta zerbaitik ez irabaztea. Sub-15arekin lortu dugu arerioak ere garrantzitsuak izan dira, eta lortu dugu 4 honen artean sailkatzea, eta ekainean edukiko dugu fase finala. Eta zentzu horretan pozgarria, jokalariek hartu zuten poza, eta suertatuko den aukera, semifinal hori Kataluniarekin jokatu ahal izateko, eta gero zerbaitik ez irabazi eta finalera sailkatu. 4 honen artean gaude, horrek esan nahi du gure jokalarien maila ere handia dela, lan ona egin dela ere bai, eta orain hilabete batzuk dauzkagu, jokalariak ikusteko, euren prozesuarekin jarraitzeko eta aurrera egiteko eurekin. Al final la mejora a la que hablamos muchas veces es de cara a la competición. Los jugadores, en chicos son sub-14 los más jóvenes, de 13 algunos tienen 13 años, en chicas también hemos tenido alguna nacida en 2010. Al final, el conseguir que se adapten a estas competiciones como se hace en otros sitios es un proceso en el que les tenemos que ayudar y al que tenemos que darle importancia. Le hemos dado, y tiene gran importancia, muchas veces el juego, el desarrollo, la táctica, la estrategia, le damos gran importancia y se la vamos a seguir dando, pero tenemos que ser conscientes de que hay situaciones en las que no todo es el talento que pueden tener nuestros jugadores, hay situaciones en las que tenemos que competir mejor, dar la cara de otra forma y tenemos que trabajar en eso. Es verdad que muchos de nuestros jugadores vienen de canteras de primer nivel y hay situaciones que se les dan siempre de cara y en estos campeonatos compiten contra jugadores de su talla, mejores, peores, pero muy cercanos a su nivel y tenemos que acostumbrarnos a que no todo se nos dé de cara y les tenemos que ayudar en ese proceso, que es bueno para nosotros como selección y para ellos como jugadores les va a hacer madurar y progresar mejor. Entonces, yo creo que parte de la mejora es esa.